zuzenean sartzeko aukera duzue, bestelan, norbaitek baimena eman beharko dizue, baina emango dugu. Baina, bidea errazte aldera, Mondragoneko emailarekin sartuta, danok zuzenean egongo gare saio virtual honetan. Vale? Orduan, atzoko mezuan jaso moduan, gaur asteartea eta osteguna, goizetan, 11:00, pixkat atsedenaldi aktibo bat burutzeko helburuakin edo, lusaketa eta mugikortasun saio motz batzuk egingo ditugu. Eta gero, asteazkenero, arratzaldetan, 6:00, gure beste lankide bateri esker, indar saio bat burutzeko aukera izango duzue, hori ere, zuzeneko saioan bitartez. Bale? Orduan, beste barik, hasiko gare gaurko lusaketa saioarekin, bale? Eukiko gau lusaketa saio honek bi atal. Alde batetik egingo ditugu lusaketa batzuk hemen bertan, lanlekuan, eserita, posizio zuzen bat hartuta, eta ondoren amaieran beste lusaketa batzuk egingo ditugu aurkia alde batera utzi eta lurrean edo zutiko posizioan. Bale, gogoratu edozein zalantza edo edukitzen baduzue, edukiz gero ariketaren batekin edo ez dakizuela nola burutu zehazki, posible baliz, momentuan nahi baduzue, adibidez orain jende gutxi gauz, eta nahi baduzue, momentuan aktibatu mikrofonoa, bota galdera eta saiatuko gara momentuan zuzentzen. Eta bestelan, zalantza handiagoa ero bada momentuan argitzekoa baino, lasai asko idatzi gure emailetara, eta saiatuko gare egunean bertan, datozen hurrengo egunerako erantzun bat ematen. Bale? Bueno, beste barik. Ariketak erraz-errazak izango die, danok egiteko modukoak, eta bakoitza 21 segundo mantenduko dugu. Bale? Eta aztu jata aipatzea, ikusten duzuen moduan hemen pantaila goian, saio hauek grabatu egingo ditugu, eta gero, erabiliko ditugu webunean jarri eta beste momentu batzuetan errepikatu ahal izateko. Bale? Orduan, jakin grabatzen ari garela saio hauek. Bale? Orduan, beste barik. Hasiko gare, esan duten moduan, pixkat bulegoko lanari bideratutako lusaketa batzuk burutuz. Bale? Hasiko gare lepotik. Eseri zuen aurkian zuzen, bizkarra ondo apoiauta, eta lepoko ariketekin hasiko gare. Lehenengo ariketa izango da bi eskuekin, lepoan jarri, hemen lepo atzealdean, eta aurrera ekarri. Esan dugu moduan, 21 segundo mantenduko dugu posizioa. Gogoratu arnasketa mantentzea. Hartu, bota. Hartu, bota. Bale? Bigarren ariketa izango da, lepua baina argoz. Batuko dugu besoakin hemen, pixka lagunduz, eta suabe-suabe, bakoitzak alduen lepuraina. Eta hortxe mantendu. Arnasa hartu, bota. Bale, erdi datorri, eta beste eskuarekin lagunduz, beste aldera. Bale, entzatuko gara berriz, erdiko posizioara, eta lepoarekin azkenengo lusaketak egingo ditugu, orain gontan izango da
albo rotazio hau eta hor mantentzea. Nahi badozue, bai, egin dezakeguna da eskuekin pixkat lagundu hor. Pixkat gehiago bultzatzeko edo. Eta gogoratu, 20 segundo, arnasketa jarraitu. Vale, suave, suave, berriz vuelta, eta bestaldera. Vale, suave, suave. Bueno, pasako gare pixkat besoetara, bale? Ordenagailu aurrean mantentzen dugu eguneko zati handi bat, lanerako edo aisialdirako beha askotan, eta, bueno, besoen atal hauek luzatzea garrantzitsua da, bale? Orduan, lehen eta behin, hartuko duguna da, bai? Bat, esku batekin holan, eta tiratuko dugu atzera. Bai, hau goiko guzti hau, atal guzti hau luzatzeko. Hortxe, mantenduko dugu, berriz beha, 21 segundu, eta arnasketa mantendu. Hartu, bota. Vale, eskatu besoa, eta bestea. Bai, hartzen dugu, atzera egin eskuakin, eta hortxe, mantendu. Gehien bat, besaurreko zati hau, bai, ukondoaren barnealdea, nabarituko luzatzen dugula. Vale, askatu pixka besoak, eta besoekin amaituko biak batera egitez, bale? Hartzen dugu, gurutzatu atzamarrak, eta hortxe, aurrealdera, bai? Bizkarra zuzen mantendu beti, arnasketan, Vale. Hurrengo besoen luzaketa izango da pixka triceps aldea luzatzeko, bale? Hartuko dugu, jarriko dugu beso bat hemen, buruatzean, eta bestea eskuakin helduko dugu kondoa eta hortxe. Tiratuko dio, bale? Bizkarra zuzen eta hortxe. Hemengo alde hau, igarriko dugu luzatzen dugula, bale? Triceps. Bale, eskatu pixkat, eta beste besoarekin berdina. Buru atzera eraman, eta beste besoarekin ukondotik
Tira. Vale, hortxe, 20 segundo, mantenduta. Nei. Vale, pixka askatuko. Besoak. Bueno, gaurko sorbalda eta besoak. Nei. Vale? Urrengo ariketa, eserita bebai, bizkarra zuzen. Eta jarriko dugu. Bi eskuak hemen buruatzean berriz. Eguzki hartzen moduan. Eta egingo duguna da, bizkarra atzean apoiatuta mantendu eta alduguna albora luzatu. Vale? Igarriko dugu hemengo aldean dortxalak eta nola luzatuko ditugu. Vale? Hortxe, mantendu, gogoratu arnasketa hartu, bota. Vale, erdira vuelta, poliki, eta bestaldera. Bakoitzak alduen punturaino, Igartzen badugu luzatzen duela, nahiko. Eta hor mantendu, errebote gabe, mantendu. Vale. Urrengoa izango da posizio berdina mantendu, baina egingo duguna da errotazioa. Bai, alde batera begira mantendu. Vale. Erdira etorri eta bestaldera. Vale. Relajatu apur bat. Eta honekin, aurkian egindako luzaketak amaitutzat. Vale? Oin egingo duguna da, aurkia alde batean utzi. Ni etorriko naiz pixkat atzera, zuek ikusteko. Eta egingo dituguna da, luzaketa orokor batzuk. Vale? Orduan, lehenengo eta behin, lurrean meloniko, bai, ipurdia orpoan gainera, eta saiatuko gara lurrean, eskua ahalik eta aurreren joaten, bai? Beti ipurdia eta orpoak kontaktuan daudela. Eta hor, burua sartu eta mantendu. Gogoratu arnasketa mantentzeaz. Hartu, bota. Hartu, bota. Posizio honetatik bertatik hasiko gara pixka. Gorantza, eta egingo duguna da, eskuak mugitu gabe, bai, aldaka bota. Abdominalak igarriko ditugu luzatzen. Mantendu.
Vale. Hurrengo ariketa izango da, lagunketako posizio mantendu, egia esan ez dizuet esan, baina esterilla o alfombra o toalla bat jarri dezakezu pixkat belaunen impactua lehuntzeko, bale? Ni ohituta nagoelan lurrean eta bai listo. Lagunketa jarriko gara, egingo duguna lehenengo, bizkarreko kurbatura aldik eta gehien atera. Eta hor mantendu, burua sartu besoen artean, eta mantendu. Arnasketa, hartu, bota. Posizio honetatik, egingo duguna da, orain kurba beste aldera, bizkarrean. Bai, poliki. Arnasketa. Vale, erlaxatu pixkat. Vale, eta zutituko gare, luzatuko dituguna da, kuadrizesak, bale? Gugunetan, hangoak asko ez gara iniko lantzen, baina giharreria multzo handia da, eta ondo dator luzeamin luzatzen, bale? Hortarako, nahi badozuen, nonbaiten apoiatu, oreka puntua ez galtzeko, hartu atzean oina, bai? Eta horxe, mantendu. Apoio gabe, ero apoioakin, bakoitzak nahi duen moduan. Bale? Eta horxe mantendu. Luzatuko dugu, kuadrizeps guztia, pixkat atzera egiten badago, pixka gehiago luzatuko dago, bestela, horxe mantendu. Bale, soltatu pixka bat. Eta bestea. Nasa hartu, bota. Bale. Eta amaitzeko, pixkat eserita egin ditugun besoen luzaketak egingo ditugu zutik, bai? Hortarako, hartuko duguna beso batekin, bai? Heldu beste eskumuturra, gora, eta pixkat tiratuko dira. Bale, ez dakit pantailan sartzen naizen. Hola. Hortxe, mantendu. Esku honek besteari tira. Hemen luzatzeko. Bale? Lehen eserita egin ditugunan antzekoa da, baina bazutik izan da, pixkat luzatu dagoa. Bale? Erdira eta alderantziz. Eskuak bestea heldu eta behin, beste aldera. Nasketa mantendu.
Bale? Eta amaitzeko, bai, bi besoak gora, eta alik eta goren igo. Nahi badugu, oin puntetan behar jarra itezke. Horeka mantentzen badugu, bai, zurtak bizkatxo bat, bai. Eta bueno, ba hau izan da gaurko lusaketa saioa. Espero gustoko izatea eta batez ere baliagarria, bai, gauden egoera honetan, ba pixkat eseritako posizio hori konpentsatzeko, bale? Jakin lusaketa hauek ba gurekin zuzenean edo ba beste momentu baten ere egin ditzakezuela ba zuen kabuz, bale? Horretaz gain gogoratu aurreko asteetan bidalitako proposamen guztiak webgunean dituzuela, indarrariketak, lusaketak, mugikortasuna, ba zuen kabuz, nahi duzuen momentu eta maiztasunez, ba burutu ahal izateko. Bale? Beste barik, eskerrik asko danoi, hemen elkartzeagatik, eta gogoratu, bihar, asteazkena 6:00 nire lankide Anderrek eskainita, edukiko duzuela indarrariketa saio bat, eta hurrengo lusaketa saioa, ostegunean elkartuko garela, ordu berdinean, eta gogoratu, saio guztiak lotura berdinean ikusiko dituzuela. Bale? Beste barik, eskerrik asko, eta animo, zaindu. Norbaitek zalantza edo ezer, ba, idatzi lasai, emailez, edo nahi duzuen bidea erabiliz, bale? Zuen zerbitzura gauz, eta edozein aholku, proposamen, zalantza, ba, galdetu lasai.